Kaixo nere supertxiki eta superfamilia, zer modu zaudete. Askotan, gure seme-alabak ikuste ditugu konfiantza ezakin, erabetasun arazoekin, lagunen arteko liskarrekin, eta ez dakigu nola lagundu. Honekin esan nahi dut, badauzkagula denok erramientak, bai pentsamendua kudeatzeko eta emozioak kudeatzeko, eta hortan trebatzeko. Izan ere, bizitzako arazoak gainditzeko hori behar dugu. Pentsamenduak behatu, emozioak aztertu eta erabakiak hartu. Eta gainera konturatuko gea zein indartsua gean eta ez genekien. Baino horretarako landu egin behar da. Beraz, etor zaitezten ere doako online tailerretara, bata daukat 21 arratsaldeko 6 eta presentziala Donostiatik gertu bizi bazera 22 6. Goazen martxan eta laguntzera. Benga, itxaroko zaitu.